Elkar zaintza orain askotan aipatzen denare baina niretzako ezinbestekoa da. Eta dudik gabe, ez? Seguro nago film honekin ere bai kalapitak altxatuko direla. Ateratzen garenean beti errelato ofizialetik zailtasuna daude. Eta hori da gure egin beharreko bat. Hala eta guztiz ere oso abestuta sentitzen naiz, zuen babesaren gatik, esan behar dut baita ere gaurko garan, herrialdeko orrialdetan atera dela kriston posterra eginda izan dela baita ere Mr. Sek egin zuen ez ilustrazio bat pelikularako eta hori oso polita izan zen berak nik elkarbanatu nolako jende hasi zen baina hori aterako da poster bezala ez dakizeretan ez hau da fotograma bat norbaite jarri zuen ondo litzateke garak ateratzea orrialde zentraletan artistak esan zuen neregatik aurrera. Eta batean erantzun zuen garak esan zuen pres gaude. Eta hori zoragarria da, orun horiek kate bat, hori da zerbait esatea, denon nahi dugu bat egin zerbaitetan, ilusioa pesten badu, proiektu batek, guazen denok ere bai bultza egitera. Horregatik orain baita ere esan dut, askotan dako gurein oso pilpilean pantaiak euskera zena, ez? Hori nik esaten nuen, ez bakarrik nire pelikularen gati, baina 4 urte zegoen gara loko pelikula bat egiteko, guazen babestera, gero gainera gustatuela ez, nik askotan hori egiten du. Nik joaten naiz, ateratzen bada niri gustatzen zaidan zuzendari baten pelikula, edo behintzat hori, egiten zaidan zerbait interesgarria egingo duen pelikula bat, joaten naiz ikustera. Gero beste gauza batzutan ez gustatzen. Eta beste batzutan asko, ez? Eta hor baina behintzat babestu egiten dut, eta nik uste dut hori berriz ere zabaldu behar dugula gure artean, jendea babestu behar duela, gauzak asko aldatu direlako, beste mundu batean bizi gara, mundu digitalean, plataformen munduan, eta nahi badu, behintzate transmisio bat egitea, eta gazteak, eta gu geu ere bai, elikatzea egiten ari garenarekin, babestu bari jugula pelikulak. Hori batez ere kontatu du baita ere jonek, gaur prentsarrokoan ekoizlera gilea, eta bikotekidea, eta horren esan du. Ematen du hori, izugarria dela belodroman lortu duguna, eta hala da. Eta horren pose txoratzen guden, baina esan genuen, baina hori ematen du bertigo bat jakitea karta batera jokatzen ari gara, ez? Dena, eta datorren asteko ostiraletik aurrera ea ze gertatuko den filmarekin zinemetan.